iru taldea izango ditugu leian, nor baino nor. Denen helburua finalera iristea, gaztaleko finala, eta gauza hori guztia. Ez da guiz dozkera egau, baina, bueno, etxe bidean ordena arabera kantatu dute, eta ir, protestarik edo dugu ez duen. Ez. Eleneko taldea, lasatarren taldea da, eta beraien, beraien Jorge Andrés Zapitu, Uxue Fernández, eta Antion Fernández. Bigarren taldea, iazko txupiztu pau, tuneau. Kide bat galdu dute, baina beste bat irabazi, horre guztu gaina galdu duten kidea, txalo bat atxunentzat. Bakarren ostiraleko kanporaketako, kanporaketan kantatu duten taldeetan hor bakante bat zeon, baina ja ez da batxun, ja ez da bakante hori beraz ez ez du kantatu horre. Txupiztu pau, tuneau taldean, kantatu dute, Manes Mantxolak, Aitor Lizara Zubiltze, eta hirugarren taldea, zai, matematika dakizunentzat, ba, irakurtzeko ez da zaila, baina letratako jendean zatoa, bi erro kotxa ez da gizero. Amaia Iturrioz, Mikel Iturrioz, eta Ekaina segin nola. Eta, bueno, lan puntua barrekin hasi aurretik esatuko diegu agurra kantatzeko. Lasatarra kasita. Lehen biatik gatozta, begirunez gabon, bagoi atseginagoan ezin ginen egon. Gu, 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 gu. Mikel Amaia Tamanez, eskolan Gorkarekin, nik ondo kantauko nuke entrenamendu horrekin. Atxun zuten alma mater ta finalerdie, baino aurten hasi baino lehen ospa egin die. Bertxotako jakitea degu printzipala, bi erro oko txaberbi berdin zero dala. Bertxo zaio ederra degu. Bertxo zaio ederra degu. Raia leia edo dema, haini inork ez duela hemen nahi, hain gelditu azkena. Gu, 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 gu. Bi erraietatik barna, bidai perfektua, gure azken geltokia da gaztelekua. Triki traka, triki traka, aldiriko trena, animo eta zorte ongo zatu aldena. Kentzaten duna da txiki txikitatik, Amaia baino bea esan da jadanik, txapela jantzi ditu hemen ditandik, hori dela lortu du, ai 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 ai, taz du bigoterik. Ekain promesa gendun bertxo kantuetan, bai,
bertso kantuekin, baina famaren bila futbolariekin, ta orain beti dabil aitzakin batekin, oraineke jauko da, ai ai oi ai, ez gintzearekin. Ez da bai da soinua, lasatak zarata, batak bestea ezin lezake aguanta, taukerena usue osoa biladata, pelotan tautik kanpo beti ematen txapa. Antson irakazle da Durango aldean, bertxotan kiroletan ona da denean, ama denen nahi dute Antson bat etxean, barreta dantzatzen du intimidadean. Lasataren jefea ez da ez makala, ez ez da Maria Luisa, eliere ez da ala, umetxo bat izango duak bere ala, pitu egina dago kriston sementala. Jamelindikan gatoz desafinatuta, manez zuzendaria pixkatok ertuta, Gorka Dianarekin emozionatuta, trio bikaina gera, ai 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 ai, ondo beidatuta. Aldirik dirudi, gaur urduri, denak beldurreturi. Aldirik dirudi, gaur urduri, denak beldurreturi. Lasatarrapak batean datoz, tapitu beraiekin ados. Lalatarrak dos por uno daude bai, tapitu berri dagoen uno por dos. Magi izatera nahiean pitu, urte asko pasako ditu. Ez baitu aprobauko magi sekula, ark beti penkauko dulako txirula. Pitu olasa, usuen pasa, tantionen bale dantza. Pitu olasa, usuen pasa, tantionen bale dantza. Manes gazte izen juergan zegola, bapaten galdu zuen atxun. Gero txilera deitu zion baina, non weo noia kantar, zion erantzun. Alde ontako bentazarekin, dato zarropuntzen tankeeran. Taldean hiru ez boz direlako, Ginzmanez, Gorka, Santi eta Esteban. O Santi, o Esteban, Sant Esteban, non da Belen Esteban. O Santi, o Esteban, Sant Esteban, non da Belen Esteban. Belenek salbamen komentatu do, gintzeko aurkitu do lan eskan. Ojan eta azkak topau baduea, ian horren arraroa ere.
egiten deu Ekain daukagunen atzean Muletak indan ba ematen baitigu Poto egiten degun aldi bakoitzean Abaneraren segarren puntuan Potoak egin ziran segada Beraz potoa espulsauta dago eta gaur ez diegu emango ostikada Baiet lortu berreun puntu terri Gora erroko txaberbi Begia sudurra okotxa Gora maian mototxa bizitzako bertsoik bota talantea mundu honetan Bierro Okotxa Bierro Okotxa